Ni lehinen sartzeko arrazoi nagusia izan zen, azkenen bigarren batxilergoan edo batxilergoa bukatzearen egonen, jende asko bezala ez neukan oso garbi zer egin nahi nun, buruan mendia, elurra eta snowboarda neukan, eta gurasoi esaten niena zen, año sabatiko bat hartu nahi nula, Ameriketan neukan lingusu batekin, urte bete berarekin egoteko. Gurasok ideia hori burutik kendu ziaten eta karrera desberdinak begiratzen negola, lehenekin topatu nun, nolabait ere gure pasioekin lotutako proiektuak egin genitzakela esatezon mezu horrek erakarrita. Hortaz, lehenen sartu nintzen, bertan baita ere lan egiteko eredu berrik eta ikaskuntza prozesu berri bat esploratzeko gogoz. Bertako urteek egia esan batzutan gogorrak, baita ere oso politak eta batez ere oso intensok izan ziren, baina batez ere ikasketaz betetakok. Lehenen egola berrikuntza prozesun ingurun interesa jartzen hasi nintzen eta 3-4 urtetan zehar proiektu asko garatzeko aukera eduki nuen. Eta egia da, hasiera baten nire pasioekin lotutako proiektuak egitea erreza izan ez bazan ere, 3.-4. mailan splitboard, snowboard marka batekin proiektu bat garatzea lortu nuela. Horrek garbi utzi zin baita ere gradu amaierako proiektu aukeratzeko garaian nire pasioekin edo mendizaletasuna lotutako enpresa baten lan egin nahi nula. Hortaz, enpresa desberdinak begiratzen eta kontaktuan jarri ondoren, ekipoko taldekide batek gomendatuta Barrabesekin jarri nintzen kontaktua. Barrabesek dagoeneko bazeukan lehineko pertsona desberdinekin kontaktua eta horien bitartez ona sartzea lortu nuen. Gaur egun Barrabes beraien oinarria mendiko denda bat bada ere, beste enpresa bat sortu zuten, berrikuntza enpresa edo korporazio desberdinei berrikuntza prozesutan laguntzen, produktu, zerbitzu berrik diseinatzeko. Nire rola oraintxe bertan proiektu horietan parte hartzea edo kasu batzutan proiektu horiek gestionatzea da. Eta hemendik aurrea ez dakit ze erronka edo ze gailur igo beharko ditugu, baina garbi dauket nire pasioa mendizaletasuna eta lana batera lotu nahi ditutela.